Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez, unat magazinera gaur otsailaren 14. eguna dugu, San Valentin, badakizue, arroxak oparitzeko eta zizneak ikustera joateko egun zoragarri hau. Gu gure partetik, bi elkarrizketa ekarriko ditugu, lehenengoak maitasunarekin zerikusia izan dezake, baina ez derrigorrez, ez dugu San Valentinen harira deus berezirik egin. Lehen elkarrizketa honetan Alberto Gastesi zinema zuzendariarekin egonen gara, izan ere berak bere lehendabiziko luzemetraia estreinatuko du. Hemendik gutxira, La quietud en medio de la tormenta izenekoa, gelditasuna ekaitzean euskeraz, eta hain zuzen ere datorren astean estreinatuko dute Gasteizen, hain zuzen ere Euskal Zinemaren festivalean, jaialdian, eta berak kontatuko dugu zein izan diren pelikula honen nondik norakoak, errodajea nola izan den, beren harremana aktorekin, pelikula berezia edo zein kasutan independentea, txurita beltzean, berak kontatuko dugu zertan datzan proiektu hau. Bigarren elkarrizketan, baitere artista batekin egonen gara, kasu honetan Sioban Gradi bakarlariarekin. Bera hemen, Iruñerri inguruko musikaria da eta bere, lehendabiziko kanta bakarkako kantetako bat atera du, Maindireak izenekoa, YouTubeen duzu eskuragai bideoa. Eta guzti eta berak kontatuko digu, zertan datzan bere proiektua. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko eta lehenik eta behin, efemerideak. 1349 urtea zen, Estrasburgon, Alsazian, 2001 judu erre zituzten herritarrek, San Valentineko sarraskia. Bizirik geratu zirenei berriz, ondareak kendu eta hiritik alde egitea besterik ez zien utzi. 1904 urteko, otsailaren 14ean Euskal Gaztedi Bazkuna sortu zen Bilbon. 1989 berriz, Iranen Ruhollah Khomeinik mundu guztiko musulmanak deitu zituen Salman Rushdie idazle anglo-indioa erailtzeko, Los versos satánicos obrak islama ofenditu zuelakoan. Eta 2003an Dolly Ardia klonatutako lehen ugaztuna hil zuten. Gaurko lerroburu nagusiak. Parra osoko arreta emateko 24 orduko zentro eskainiko die azaroan sexu indarkeriaren biktima diren emakumei. Haurtzaroko eta familiako 200 profesional inguruk hasi dute ikuspegi dialogikoko prestakuntza. Ilurdotzera sartzeko errepidea konpontzeko lanak amaitu dira 175.000 euroko inbertsioarekin. Nafarroko gobernuak nabarmendu du garrantzitsua dela STEAM bokazioak ikaslei hurbiltzea First Lego ligaren itxiera ekitaldian. Sustraierakuntza herri akusazio gisa aurkeztu da Kaparrosoko dietako Arana makrogranjaren aurka. 7 sexu eraso egitea egotzita 20 urteko gizona atxilotu dute Iruñan. Iruñeko udalak aurrikuspenen arabera, 2,3 milioi euro bideratuko ditu Arrotxapeko San Pedro etxe multzoko 2 atari apartamentu babestu bihurtzeko. Iruñeko udaletxeko fatxada gorriz argiztatuko da astearte hontan, sortzetiko kardiopatiak dituzten personei laguntzeko. 3 dokumental izanen dira protagonista udalak Nafar Ateneoarekin elkarlanean egiten duen euskarazko kultur programazioan otsailean eta martxoan. Beti Gazte eta Amaiur izanen dira gizonezkoen 600 kiloko Euskal Herriko sokatira txapelketaren finalean. Eta gozen agenda kulturalarekin.
Gaur asteartea, sorginkeria Nafarroan hitzaldia Juainas Paul Arzaken eskutik Iruñeko hizkuntza eskolan atxaldeko 7:04 gutxitan. Eta zinema eta zientzia ziklo horren 6. edizioan zenbait film eskainiko dira jatorrizko hizkuntzan euskarazko azpitituluekin. Haien artean Madame Curie, Elisa Jimenez Izalen aurkezpenarekin, Golen Baiona Zinemaretoan atxaldeko 7:00. Eta Zibibox Kondestableen 7:30 Dardara dokumentala eskainiko dute Berri Txarrak taldea izpide duen obra, hain zuzen ere gainera, Gorka Urbizu egonen da hitzaldia ematen. Asteazkenean bertsoaroaren ziklo barnean, gazteen bertso saioa Laban atxaldeko 7:00. Hauek izanen dira saioan parte hartuko duten bertsolariak. Peñat Astiz, Bitxori Elizalde, Eki Mateorena, Irantzu Idoate, Izaro Bilbao, Maili Agirre eta gai jartzailea berriz Iratxe Musika. 6:30 Milagrosako liburutegi publikoan irakurle taldea elkartuko da 33 ezkil liburuaren inguruan solasteko. Hortzegunean, Nafarroko Antzerki Eskolan 7:00 bertsoaroa zikloaren barnean berriro ere Anonim Popular emanaldia. Larun batean, Ameketan bertsoaroa zikloaren barnean aurrentzako tailerra, bertso jasa bat-bateko solasa izenekoa. Eta Eskabidean taldeak kontzertu eskainiko du, eraberean larun batean, atxaldeko 6:00 Txantreako Malatesta pizzerian. Iruinkoak eta igandean, Iruinkokoa, Iruñeko inauteri euskalduna, otsailaren 19 igandean, egun osoan zehar izanen da, joan ikustera. Ea zer dagoen gaurko egunkarien azaletan. Diario de Notiziasen kasuan, Volkswagenek 1.024 milioi inbertituko ditu Landaben auto elektrikoen fabrikaziora egokitzeko. Konpainiak bertze muntaia nabe bat eraikiko du eta planta eraldatuko du. Planek urtean 300.000 auto inguru muntatzea aurre ikusten dute, gobernuak foru intereseko proiektu deklaratuko du izapideak arintzeko. Baitere erasorik gabe kartela La Antigua Farmazia Tabernaren atean ageri da argazkian. Eta izenburuan, Navarra Sumak bertan bera utzi zuen Iruñeko tabernek sexu erasoen aurka hartutako protokoloa. Udal oposizioak jarduera plan bat eskatu du gaueko aisialdirako lokaletan. Establezimendu gutxi batzuek eutsi diote 2019an egindakoari. Berri gehiagotan, Diario de Notiziasen, Nafarroak 100 eurorekin lagunduko du 3 urtetik beherako seme bakoitzeko. Miguel Sanzek 2011katik itxaroan duen domina jasoko du, dieten eskandaloaren ostean aplazatutakoa. Intersindikalak hilaren 15ko grebari eutxiko dio akordiorik ez dagoelako, eta sexu indarkeriaren biktimentzako zentroa azaroan erekiko dute. Diario de Navarraren kasuan, Gorenak gobernuaren plana zapuztu du eta Junkerasen inhabilitazioari eusten dio. Sedizioa ezabatzean estatua babesik gabe uztea leporatu dio exekutiboak. Argazkian tren bat itxaroten jendea, eta izenburuan bidaiari gehiago, baina pandemiaren aurretik baino gutxiago. Albia eta hegazkinak 150 hazi dira 2022an, baina 300.000 erabiltzaile galdu dituzte 2019tik. Baitere, Nafarroan akordioa laster lortzea aurreik esten dute medikuek eta osasun sailak, eta bertzalde Labek UGT, Komisiones Obrerasek, Elak eta SAEK gobernua kritikatu eta biharko grebari eusten diote. Gara egunkarian, txosten batek Zubietako erraustegiaren akatsak eta legez kontrakotasunak adierazten ditu. EHUko talde baten ikerketaren arabera, erraustegiak larriki urratu du kutsaduraren prebentzio eta kontrol integratuari buruzko legea. Tapiak gaur eginen du agerraldia. Argazkian berriz, Turkiako eta Siriako hondamendiaren argazkia. Izenburuan, amorrua gora itxaropena galtzen den neurrian. Lerroburu gehiagotan, Labek urtean 6.200 euroko soldata arrakala ezarri du eta protestak deitu ditu. Auzitegi Gorenak bertzalde legearen erreforma berrinterpretatu eta gaitasunik gabe mantentzeko. Berri egunkarian, Zubietako errauste planak 2000 aldiz gainditu zuen kutsadura muga 2020an. Ekopolen arabera instalazioa
240 aldiz gelditu zen programatu gabe lehen 2 urteetan. Ondoriozta dezakegu, gelditze eta pizte ugariak substantzia kutsatzaileen iturri garrantzitsu bat izan direla. Herritar batzuek erreskate lanei begira argazkian, atzo Kurdistango Nurdagi hirian. Izenburuan lurrikararen ondorioak luzerako. Aste bat igaro da Kurdistanen, Turkian eta Sirian astindua gertatu zenetik eta gurutze gorriak ohartarazi du kalteak iraun eginen duela. 36.000 hildako zenbatu dituzte egun hauetan eta milioika dira desplazatuak. Begoña Pedrosa Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu ordearen hitzak bertze lerroburu batean. Ikasleen onarpen prozesuan badago nobedade importante bat, banaketa orekatuago bat sustatzea. Eta gizonek Andreek baino 23,5% gehiago irabazten dute Hego Euskal Herrian. Euskal Herria irratian, gobernuak negoziazioa zapuztu duela diote osasunbideko sindikatuek. Atzo bildu ziren osasunbideko greba batzordea eta osasun departamendua. Negoziazioa adarjotze bat izan dela iritzita baitik altxatu ziren sindikatuak. Alboan, Dardara filma aurkeztuko du Gorka Urbizu gaur doan, eta azkenik NUPek aurrera pausoa eman du osasun zientzien fakultateren eraikina gauzatzeko. Gaurko eta biharko eguraldia, gaur berdintxu baino atzo baino hodei gehiagorekin. Giro argiarekin jarraituko badu ere, tarteka erdi mailako hodeiak eta hodei altuak nagusikatuko dira. Hego haizea arrotuta ibiliko da, batez ere gainetan, eta maksimoak atzera ere udaberriko balioetara iritsiko dira Kantauri isurialdean. Ipar partean 17-18 graduren bueltan geldituko dira beroenak eta barnealdean 12-14 graduren artean. Eta bihar aldaketa handirik gabe jarraituko dugu. Egun sentian baliteke Ebro ibarrean lainoa sortzea eta gainerako tokietan zerua tarteka hodeitsu agertuko da erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin. Aldi berean lehen orduetan hego haizea nahiko bizi ibiliko da, batez ere haizelekuetan eta barnealdeko leku batzuetan minimoak aurreko egunekoak baino zertxobait altuagoak izanen dira. Hala baina eguerdirako hego haizea ahuldu eta hodeiak desagertuz joanen dira, zerua ia garbi gelditu arte, goi hodei finen batekin. Temperatura maksimoetan ez da aldaketarik espero. Eta lehen errandun moduan, gaur San Valentin denez, arituko gara, baita ere maitasuna solasean, egerran kasualitatea izan da, baina gaur hemen gure kulturaren inguruko elkarrizketa honetan, badugu maitasunarekin zerikusia duen obra bat, eta kasu honetan La quietud en la tormenta izenekoa gelditasuna ekaitzean, eta Alberto Gastesi, zuzendariaren lehenengo laburmetraia okerrezpanago, bera kontatuko digu, honen nondik norakoak zein izan diren, izan ere hementxen gurean dugu gaurkoan. Arratsaldeon, Alberto? Arratsaldeon, eskerrik asko. Zuri eskerrik asko, sarrera txiki bat egiteagatik, antzezleak, kasu honetan, Loreto Mauleon, Inigo Gastesi, Aitor Beltran, eta bera Milan izan dire, Bidania Filmsek ekoitzitako pelikula, eta hausen da kontua, urrengo astean, Festival de Cine Baskoren 39. edizioan, hortxen izanen da emanaldia Gasteizen, otsailaren 23an, 7 eta erdietan. Hauek erranta, promozioa erranta sartuko gara Alberto pelikulan. Nolatan izan da luze metraiara jauzi egiteko kontua, Alberto, zeren, orain arte, labur metraiek egina zenituen, eta orain, erronka potoloago, ez da? Bai, suposatzet, beti izan nahi duala luze baten, nire moduan gauza kontatzea, edo filmatzea, oso txikia nintzen hasi gintzen laburmetraik egiten, Larrotxen zinema eskolan Donostian, eta, gero kasualitate pila bat sortu izan dira, aurkitu izan ditugu bidean,
hori ikasten nahi naiz, zinemaren mundua kasualitatez betea dagola, eta gaina nik uste hori proiektatu egin degula film honen historian beran. Guk bageneukan beste lehenengo luzemetraia edo debuta izango zen pelikula bat, Singular izenekoa, eta, bide luze horretan, finantziatzeko bide hori oso luzea eta zaila izaten da, ez? Beste gauzak gurutzatu egin dira bidean. Alde batez ere Bidania Films ekoiztetxea Donostian sortu dugu hain dela urte terdi, ez gehiago. Sinergia asko sortu dira azken urteotan lan egin ditugun lantaldearekin, aktoreekin, teknikariekin, argazki zuzendariarekin, eta, agertu zen aukera film txikigo bat aurrez aurre jartzea, horrekin hastea, hori errodatzeko aukera agertu zen, Eusko Jaurlaritzaren dirulaguntza bat lortu genuen, guain dela urte bat, eta abenturara bota egin ginen, guztiok, lantalde guztia. Eta hori emaitza pelikula, giltasunak aitzean da, hori esan duzun bezala, guain Euskal Zinemaren aste honetan ikusiko da, Euskal Zinemaren galan zinemaldean ikusi izan lehenengo, gero Gijonetik pase ginen, baina bere urtea 23 izango da, ez? Guain hasiko gea festivaletan konpetizioan sartzen, badaukagu ja zinemaretotako estreinaldi data, ez? Maiatzak 12an izango da, eta hemen gaude, ez? Prozesu hontan gaude, abentura hontan, dena pixkat ikasten, ez? Iritsi berria gara denak, ez? Taldeko guztiak. Ibizan ere bai, egingo zuen manaldia okerrezpanago igandean, izan zen alda? Bai, igande hontan, bai. 19an. Eta gero pentsatzen dut, Alberto, ez dakit zineastek hori egiten duzuen, gero joaten zarete diskoteketara eta hor... Hori ez, zakiz zer dan. Hombre, claro, eske ospatu egin behar da, ez? Hain gauza politia, ez? Pelikula bat bukatzea, proiektatzea, jenderekin ikustea, pelikularen buruz elkarrizketa izatea, hitz egitea, eta hori nik uste ospatzeko gauza badala, ez? Bizitza ospatu egin behar da. Eta diskoteketan ondo ospatzen da. Hori eta gero gainera, orain da aukera solasteko. Solastu gaitezen, beraz, pelikulaz. Alberto, pelikula, ez dakit, nik errango nuke berezia dela, nik ez dut gehiagi ulertzen zinemaz, baina, ikusi ahal izan dudana eta entzun izan dudana, pixket baduela berezitasuna, alde batetik ez da, ez dakit, Spielbergen rodaje super fantastiko hauetako bat, ez, gauza nolabait ere txikiagoa, delikatuagoa, minimalistagoa, kaso, gainera txurita beltzean. Ez dakit, nola aurkeztuko zenuke ez dut pelikula hau? Ez dakit, nik uste, rodaje guztiak direla rodaje fantastikoak, bai Spielbergen rodaje, bai txikienak, ez? Guztiak dira gure bizitzaren, ez dakit, abentura hundiena, ez? Hori, badakizu, jende asko ados jarri behar dezu, itxasuntzian sartu behar dezu jende guzti hori, historia berbera kontatzeko nahian, eta guzti horrek abentura erraldoi baten irudia du beti. Ez dakiz ze esan, bai, esan duzun bezala, txuri beltzean egintzen egin dagoen pelikula bada, 4 tercios formatu hortan, orduan, printzipioz igual, irude egiteke gauza pixkate hori berezia den edo, baina gero aurkitzen dezuna historia oso errex segitzen den historia da, azken finean bikoteen historia bada, elkarrizketa naturalista asko agertzen diren pelikula bada,
belaunaldi baten nolabait erretratu bat da, ez, nire belaunaldiaren erretratu bat, edo 30 urte betetzea zer dan, ez, edo heldu egiten zer dan, ez, horri buruz historia bada. Bi denboratan kontatuta, bai iragana eta oraina kontatzen dira, eta zer gertatzen den pertsona horiekin, ez? Iraganean Daniel eta Lara dira protagonistak, Daniel eta Lara Iñigo Astiz eta Loreto Mauleon, bueno, ezagutu ziren, ez, iragan hortan, ekaitz egun batean, eta aldi berean, ez era lineal batean, oraina kontatzen da, ez? Nun Daniel eta Lararen bizitzoiek guztiz aldatu dira, bakoitzak bere bikotea du, eta berriro kasualitatearen ondorez, bere bizitzak berriro gurutzatzen diren. Eta azken finean nik uste mamuen historia badela pelikula hau, esango nuke, bizitzan hartu izan ez dituzun bide horiek, edo saiatu etzeran hartzen, ez? Bide horiek uzten dituzten mamuak, eta gurekin datozten mamu horien historia bat baita dela. Egin izan banu, ez? Banu horiek. Nola baitere jarraitzen. Nik uste mamu guzti horiek, bueno, zurekin egiten dute bizitza osoa, ez? Eta, bueno, guzti honen buruz hitz egiten da pelikulantan. Kasu honetan, gainera, ez, planteamendua irakurtzen nuen honbaiten, nola baite, ez dakit, oinarrian dagoen irudia edo, ez, izaten dela hori, etxe batean, topatzen direla, bi pertsona iraganean ezagutzen zirenak, eta hor, aldi berean, ez, gauza bitxia ezagutzen dira pila bat, badute historio bat, baina gero bat, inmobiliarian egiten du lan, bertzea erostera jaten da, bere bikotearekin, orduan badago tentsio arraro bat, eta gainera hau, ez, espazioarekin ere badu nolabaiteko joko interesgarri bat, ezta? Hor, bueno, gela horietan sartzen dira, ez egit, hor bilatu duzu zerbait, ez? Bazen zerbait deitzen zizuna, espazio horrek, nolabaitere etxearen espazio horrek, ez? Hori izan zen, hori esaten duten ideia fundazionala, edo lehenengo, gustatzen zaitola sortzea. Ez dakit, esaten danera hortan, ez dakit ze esan nahi dut, eta hori esateko ze kontatu behar dut, edo ze kontatu nahi dut, eta hori plasmatzeko ze historia kontatuko dut. Hori interesatzen ez zaidan prozesua da, baizik eta alderantziz pixkata hastea. Estena batean oinarritzea, espazio fisiko batean, fisizidade eta konkrezio oso fuerte batean hasita, bueno, pertsonaiak eta historia atzera eta aurrera garatzen jutea, ez? Eta horrela izan zen pelikula baita. Gero esan dezun estena hori, kontatu dezun estena hori, salmentan dagoen pisu hori, hortan gertatzen dena estena, baita ere pelikularen estena nik uste garrantzitsuenetakoa da, ez, nuklearra, eta, bueno, hor daude pixkate pelikulan kontatzen diren, bueno, gai guztiak enkapsulatuta, ez, pasillo, etxe zar hortan dagoen pasillo luze hori, nun bi aldeetan gelak dauden eta argia pasatzen uzten duten, eta Lararen pertsonaiak nola, bueno, hori, alde batea eta bestea begiratzen duenez, bizitza bezala, ze bideak hartu edo ez dituen hartu, horren erreflexua izango balitz bezala, ez? Eta bai, ez dakit ze gehiago batu jazun. Hori da, bai, etxearen erabilera hortaz galdetzen izuna erraten zenuena. Bai, ez dizutena galdetu, Alberto, lehen aipatu dugu xurita beltzen dela, eta gainera formatu ez nolabait ere, enkuadrea edo lau bider hiru horretakoa berezia izaten dela zineman, baina zergatik, hau da, zergatik egin duzu aukera hori. Esan behar nizun, pixkat, bueno, enlazatzen beste galderakin, osea, estena fundazionala hortan, edo ideia, edo
lehenengo, voluntade hortan ez, zergatik proiektu aurreatakoet, ba, hori daukat buruan lehenengo, eta hori ikusten da, edo estena hortan ikusten da, bi tono, pelikulan agertzen diren bi tono horiek alde batetik gauza apolineoagoa ditzen duten zine mota, ez hori, espazioarekin jokatzen duena, isiltasunarekin, kamararen mugimenduarekin eraikitzen den zinema mota hori edo suspensearen kodigoak dituenaren zinema mota hori badago alde batetik eta bestetik gauza askoz ez, bueno, kasi, ez amateur bat, baino Dionisiagoa elkarrizketetan oinarrituta, oso simplizitate handiarekin filmatuta, plano kontra plano, como super sencillo, como Amaguchi tipo egiten duen zinema tipo hori, eta bi tono hain ezberdin horiek jolasten jartzeak eta hori, bueno, espiritu jazzistiko hori, askatasun handiarekin bi tono horiek jarriko ditugu hemen dantzatzen eta konfiatuko dugu horrek funtzionatuko dula. Hori baita izan zen, ez dakit, gure nahi izan dugun, edo mai gainean jarri nahi izan dugun gauza, ez? Hau izango da nire lehenengo proiektua. Bi tono hauek nola jolastu duten eta hori lortzea, ez? Eta hori oso interesgarria izan da. Horregatik, bazeuden esena batzuk oso pentsauta, eta beste batzuk oso, improvisazioak jolastu duen estenak, o ez aktoreekin jolastu dugu baita momentu askoetan, edo tono dokumentalagoa horrekin, ez? Hori lazatzen lehenengo galderarekin, eta hori, eta gero bestean nik uste berdina dala, alde batetik, ideia fundazional hortan ja atxikituta ja badago formatu hori, txuri beltzean, 4 tercios formatuan, o 1.37 ditzen dana, formatu de la academia, klasikoa. Ez dakit horrela zetorren, ez? Eta nolabait hasieratik ja banekien erretratuen pelikula izango zela, ez? Aurpegien pelikula izango zela, eta nik, bueno, hori beti ikusten, hola, ez formatu karratuetan izan behar dela, pertsonaiak pixkate islatzeko eta isolatzeko, ez? Eta bestalde nik uste zinema gauza oso prozesu materiala dala eta bueno, eta horregatik baita hori, Esteban Ramose argazki zuzendariarekin lan egin izan indut leheno, laburmetraietan, baita anuntzioetan, eta probatu izan dugu formatu hau, zuri beltza, 4 terciosen kuadrea, eta bueno, hori nahi nuen segitzen, esploratzen segitu. Eta horregatik baita izan da aukera, ez? Aipatzen zenuen honek ematen diola nolabait ere igual presentzia pertsonaiari, ez? Como erretratu gisa. Horrek erran nahi du pelikula honetan pertsonaiek, ez dakit, presentzia berezia dutela? Nolabait ere pertsonaia, ez dakit, indartsuak direla edo, bueno, ez? Hor badagoela mami, nolabait ere, pertsonaia. Ez dakit, nik uste beti, film guztiak pertsonaien buruz dijoaztela beti, eta baita, ez dijoazte, baita bere gorputzak eta fizizia niretzako dira garrantzitsuak, ez? Baina, bai, suposatzete azken zinean, pertsonaien historia dela, pertsonai oso karismatikoak lortu dugula jartzea pantailan, Loreto, Inigo, Aitor eta beraren lanarekin, eta karismatikoak izango dira, eta gaina ibizan
kompetizioan gauden sekzioa ditzen da, badituzte bi sekzio, eta bat da Humans in Focus, non garrantzia ematen dioten pertsonaiei buruzko filmeri, osea, suposatzet bai, hortik joala pixkat, ez, pelikula. Alberto, rodajeaz galdetu nahi dizut, zer moduzkoa izan da, gainera esperientzia berri hau ez, labur metrai bat egiten, ekipoa ezagutzen zenuen, egin batean, ez dakit, ze sentsazioak izan dituzu? Jode, oso politi izan da, ze ekipo kasi guztiarentzat izan da lehenengo lana, bai Alex Gidilarientzat, netzako, ekoizpen etxerako, ez dakite, arte zuzendariarentzat, argazki zuzendariarentzat, zuzendari laguntzailearen baita lehenengo luzemetraia zan, osea, Inigo Astexi aktorearentzat, Loretoren lehenengo protagonista da baita, ez? Osea, debuta zan ia ekipo guztiarentzat, eta horrek oso energia politia ekarri du. Eta gaina ez du nola esan, ez du beldurra ekarri, ez? Ez du debut horren edo ez dakit, sentsazio vertiginoso hori, nik uste ez degula o izan nahi dugu osea, ez degula sentitu, ez? Aldi berean hain txikia izan da, hain pelikula txikia izan da, ez dakit nola esan. Osea, oso arriskutsa izan dugun prozesu izan da. Bai aurrekontu oso justua edo murriztua izanez, 3 asteetan errodatu dugun pelikula da, eta normalean 5-6 aste izaten dira, ez, luzemetraietan. Osea, alde guztietatik oso justu segun dena, ez? Eta hori horrela izan da, eta gainera ekipoa bastante hori pelikuletan berria izan, edo esperientzia handia ez eduki, bazegoen beste jendea ja esperientzia handia zekala, adibidez ekoizpen zuzendaria, tal. Baina, hori, nire aktoreen, gidelariaren, tal, lehenengo pelikula izan da, eta hain justu edo hain jode, no esatezu, de medios. Hola izan da, aukeratu deguna da, ez hain pentsatua eta hain planifikatua eramatea gainera. Osea, gainera arriskutsuago egin dugu dena, adibidez, errodatu dugu bi partetan, ez? Iragana aste batean egin genuen, eta 2 hilabete beranduago orain egin zan, ez? Horrek laguntzen zigun, hori, aktoreak pixkat fisikoki aldatzea, Inigo pixkat potoldu zan, ez? Eta, tarte hortan, guk orainaren gidoia idatzi genuen, osea, ez geneukan ez da idatzita, iragana, errodatzen genuen. Orduan, hori, baina oso finko eduki dugu ideia hori. Hori etzala, osea, ez geneukala beldurra izan behar hola jolasteari, ez? Eta abentura espiritua hori izateari. Eta horregatik oso politia, oso esperientzia kolektibo politia izan da, familia, ja, geneukan familia eginda, baina hazi eginda, eta familia handia bukatu dugu egiten, sentsazio oso politiak egin. Osea, abentura bizi izan dugu, eta nik uste ondo bukatu dela, ez? Neri ez zaitokatu olako zerbaitean egotea, baina beti sentsazioa dut izan behar dela kriston esperientzia, ezagite ederra, hor gainera denak hori ez dugun gauza arraro batekin buruan, ez? Ez da dentistara joatea, da historia bat sortzen horrez gauza arraro bat, eta ederra izan behar duena. Beraz, La quietud en la tormenta, gelditasuna ekaitzean, pelikula hau, kasu honetan Alberto Gasteiz zuzendariak egindakoa, orain 19an egin izan dute emanaldia, 23an Gasteizen erraten genuen moduan, eta gero, honek iragituko dugu. Alberto, ez dakit aipatu duzu igual, data batzuk baituzuela, noiz ikusten halko dugu guk zinetan, halako aukera izan den badugu? Maiatzaren 12an, bale? Maiatzaren 12an, zinema aretoetan, hori izango da. Maiatzaren 12an, zinema aretoetan,
gonbite horrekin utziko dugu. Hemen, ez dakit Alberto, zu zinemaren batean edo egonentzaren solasean, pelikulaz? Nola? Ez dakit zu egonentzaren estreineko hauetakoren batean aurkezten pelikula edo? Oendik ez daukagu hori planifikazio hori eginda. Baina, hombre, egongo gara, seguro. Egongo dira preestrenuak, taldea jungo da. Segurazki ostiral hortan Donostian egongo gara. Bai. Euskal zinemagintzako harribitxi hau, gelditasuna ekaitzean, egindako lehenbiziko laburmetraia, abentura ederrau kontatzen zuten bezala, pelikula gainera berezia, nik badu gogoak ikusteko, hor gainera badu bere suspense tokea, ez dakigulako ere gehiegi, nolabait ere ikusteko aukera izan ez dugunek, beraz hortzen, maiatzaren 12, data hori, eta orain, epe motzean, berriro ere aipatuko dut, Gasteizen, 23an. Alberto Gastesi, zendaria, mil esker handitz. Jo, mila esker plazar bat izan da. Eta ikus ditzagun Iruñerriko udaletako albisteak. Berriozarren enplegu publikoa egonkortzeko prozesuen esparruan lekualdatze lehiaketa bidez sartzeko deialdia atera dute. Parte hartzeko eskabideak aurkezteko epearen oinarriak Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu eta biharamunean irekiko da deialdia. Iruñean udalak udaltzaingoarentzako 180 kasko arin hornitzeko kontratua lizitatu du. Kaskoek itsas urdin kolorekoak, babes eta erresistentzia ezaugarri ziurtatuak izan behar dituzte, gutxienez 2 urteko bermearekin. Eta Iruñeko udalak 2,3 milioi euro bideratuko ditu Arrotxapean auzoko San Pedro taldearen 2 atari tutoretzapeko apartamentu bihurtzeko. Jarduketa hori gaur onartu den Open Lab proiektuaren barruan sartzen da eta Europako H2020 programaren finantzaketa du atzetik. Azkenik, Iruñeko udalak onartu egin du Nafarroko gobernuari auzi bidera jo aurretik gizarte zerbitzuen zentroa finantzatzea egindako errekerimendua. 2006ko legeak ezartzen du gobernuari dagokiola Iruñeak aspaldidanik bere gain hartzen dituen zerbitzu horiek 100% finantzatzea. Gaurkoan artearekin jarraituko dugu, gaur kulturetaz jarri gara, eta bigarren elkarrizketa honetan gainera, hemen, Iruñerrian geldituko gara, izan ere, bakarlari berri bat dugu, kasu honetan, Sioban Gradi izenekoa, eta, baditu kanta batzuk handik hemendik, YouTubeen bietzen baduzue, baina orain atera du, ez dakitik ez ateran dela bere lehenengo lan, mardulena, bideoa eta guzti, Maindireak izenekoa, eta izuzen ere, berarekin egonen gara, bera kontatuko digulako aizobe, zertan datzan guzti hau, beraz, atxaldeon, Sioban? Arratxaldeon. Mil esker gurean egotegatik, ongi? Zei, ongi. Izatete? Bai. Dena perfecto, Iruñerritik? Bai. Poste naiz. Gaur, Xaloa telebistan, kontatzeko Maindireak. Besti horren inguruan, baina lehenik eta behin, galdetuko izut zutaz, bera. Sioban Gradi, nor da? Gradi, markatu, Gradi. Sibon. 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 Zai buruan, Bai, Sioban. lasai, bai. Sibon Gradi. Nor da Sibon Gradi? Izena pixka eta arraroa, Irlandatik dator, eta, duela urte pare bat hasi nintzen gitarrarekin, bestiak egiten eta gehiago nire etxean, eta, orain abesten eta gitarrarekin konposatzen ditut abestiak, eta, hortaz aparte, badut beste proiektu bat, Lehizeak taldea, eta bertan, ere abesten dut, beste abeslari batekin eta gitarrarekin solasten dut, normalean. Batzutan basua, pixka bat, baina hori, bai. Gitarrarekin normalki, basua, eta ahotsak ere jartzen dituzu Lehizeaken, pentsatzen dut, koruak eta historiak lehenengo ahotsa, akaso? Egiten dugu nahiko, ez dago ez lehenengo ez bigarrena. Agian abestearen arabera, batek badu presentzia gehiago, besteak bigarren ahotsak egiten ditu, edo batzutan
mix bat egiten dugu. Demokrazia. Bai. Duzu, ez? Hausaz. Bai. Eta oraingoan, hasi zara edo ausartu zara, bizket bakarkako hori. Bueno, ez dakit denbora zenuen nolabait ere zure bakarkako horretan, probatzen edo hor bidetxo bat egiten. Bai, ez dakit, banitu abesti batzuk ez dituenak ikusten taldearekin, ze nahiko lasaiak ziren eta zerbait kaineroagoa egitea gustatzen zaigu, ez, zuzenekoetan egiteko. Orduan, bai, animatu nuen, hitz egin nuen Eiarrekin, ez dakit, Eiar Azera taldean egon zen, Tatxerseko Salinas eta Martin lehen bazuten talde bat, eta hor bazegoen gitarrista bat ere, eta abeslaria. Eta berarekin, komentatu nion, eta berari esker atera dut abestia, osea, ze bera izan da produzitu duena, ze azkenean ni bakarrik joan nintzen ahots melodiarekin eta gitarrarekin, baina gero berak ja perkusioa, sintetizadoreak, gauzak soinuak eta ritmoak sartu zituen berak, bai. Eta horri esker, geratu dena. Eta bai, eskertzekoa da, azkenean norbait ere animatzea zurekin lan egitera, eta berarekin ere grabatu nuen. Eta geratu den horrekin konten? Bai, beti geratzen zara ez, zerbait hobetuko nuke, baina gustatu zitzaidan, ze, berak ikasten du Granadan, orduan izan zen, grabatu behar dugu ja, dagoen moduan, tinta, eta gero nik jarraituko dut produzitzen edo basua sartzen edo, baina gustatu zitzaidan, benga, ja, orain egin, hau, dagoen moduan, ze bestela, hasten zara eta uzten duzu. Batzutan hola izaten da, eh? Bai. Egin nahian perfektu, alkeren perfektua gelditzen da nortzi mugan non baiten, eta ez duzu egiten. Bai, ez duzu egiten eta ez duzu ateratzen, eta azkenean esan duen, venga, atera behar dut, eta nolabait jendeak ere ikustea zer egiten dudan, ez dut bakarrik, ez da zerbait ni etiketatzeko ere, ez dut bakarrik hau egiten, baina, hasi naiz horrela eta gero ikusiko da ze bidea hartuko duen. Kasuan eta Maindireak abestia, atera duzu, ez dakit, zer errango zenuen kanta honetaz, nola aurkeztuko zenuen? Intentsitatea, oso intensa naiz. Eta, letra hau idatzi nuen duela asko, ze 2019an edo idazten nuen asko, eta orduan hartu nuen letra hau, moldatu nuen pixka bat, eta momentu horretan sentitzen nuen mina edo, nolabait, azaleratu nahi nuen, eta gustatzen zitzaidan, ezakit erabiltzen dituen esaldiak, eta bai. Pentsatut, zai gustatuko zaizun definizioa, igande edo astelenetan aitzeko kanta batela. Zein gadoz egongo zaren. Bai, rollo lasai entzuteko abestia, bai. Maindireak, ez dakit galdetzen aldizudan, zertaz solasten duen kanta honek? Besti hau, niretzat da pixka bat, askotan badugu beldurra ez, mina sentitzeari edo ez dugu horren inguruan hitz egiten, eta ez baldin badut abesten, naiz oso ongi oroitzen esaldietaz, baina esaten dut horrelako zerbait, sentitzen ez du, ezak nola zen, azkenean sufritzen ez baldin baduzu, sentitzen duzu ez duzula ez arela bizi, ez, azkenean. Orduan, esaten dut zerbait, sufritzen duena ez da inoiz hilko. Azkenean, bizi izan duzu min hori, eta nolabait, ezakit, sentimen hori, nintzat da, ezakit, betiko bezala, eta ausardia horren inguruan solastu nahi nuen, eta bai. Justo galdetu behar nizun, akaso igual patu gara filosofiko egiak ez dakit, baina baduzu hor esaldi bat erraten duzuna pozoia dastatu ez duenak ez nahi ulertuko, horai aipatzen zenuen aritik, hobe da, noiz benka pozoia dastatu? Bueno, ez dakit. Nire galdera ona. Ez dut uste ona, bai, ona edo txarra ez dakit nola etiketatuko nuke, baina ikusten dut beharrezkoa azkenean nolabaiteko ikaskuntza bat izateko. Eta uste dut guztiok gure bizitzan noizbait pozoia dastatu dugula, eta horrekin,
ez dakit, okerrerago jo baino, ez, ba, hartu hori, gaizki pasatu ere, baina gero ikaskuntza bat atera hortik, ez dakit, buelta bat eman. Eta niretzat musikaren bitartez ere buelta hori egitea laguntzen dit. Batzuk erraten dute ez baduzu egarririk ez duzula gero uraz ere gozatzen, orda nola baitere igual batzutan ez jakin behar dela zer den hori, gero ere ona dena edo bizitzaren aspektu ederrago horiek oraindik ere intensoago bizitzeko, zuk zu intensa zarela beraz. Bai. Horretatik zerbait ere. Letra erramutzoluke akaso pixkat iluna dela, zaila dela, nola baitere jendeak ulertzeko? Bai. Ze gainera hitz egin dut, pertsona pare batzukin eta bai, batzutan jotzen dute beste gauza batera, baina ere ongi iruditzen zait, azkenan bakoitzak bere irakurketa egitea eta agian beste, ez dakit, bere historiarekin lotze, eta agian ez da nire historia baino, berdina, ez da berdina, baina identifikatu alzara ere letra horrekin. Eta nik ere pentsatzen nuen, ezakit ados egonen zaren, bai jendea onditzi ukituko dion zerbait dela, batez ere igual gazte jendeari, orain nola izaten ditugu nahi bertze buruna haste ez, eta maindireak tituloa berak nik uste dut ezakit horti joaten diren tiroak, baino ukitzen digula, ez? Batzutan egoten gara hor etxean gelan sartua, ez duzu gogorik nolabaitere munduari aurre egiteko, eta nolabaitere hor pixket refugiatzen garela, ez? Gure maindire horietan. Eta nik uste dut hortik bai jende gazte haunditzi ukitzen dion kontu bat dela, ez? Guzti hau. Bai, azkenean ere, uste dut, osasun mentalari buruz garrantzia eman zitzaion ja pandemiatik, uste dut. Eta orduan, uste dut, jende gazteak egin duela horren inguruko hausnarketa. Orduan, bai, gainera, maindirei garrantzia ematen diet, ze askotan gitarra ohe gainean jotzen dut. Orduan ere, nire refugio moduan ere ikusten nuen, eta horregatik aukeratu nuen elementu hori. Maindiren artean, beraz, egindako kanta, eta gero ere bai, grabatu duzue bideo bat, ez dakit zuk hartutako irudiak diren, norbaitek lagundu dizun? Izan zen, duela 2 urte egindako bidai bateko, bai, eta banekien, gustatzen zitzaizkidan planoak, eta zen, bidai hau, probestu behar dut nola bait, eta ez dakit zergatik banekien aurrerago, zerbait egin behar nuela bakarrik, eta hori erabili behar nuela. Orduan, grabatu nituen abestirik izan gabe, eta orain hartu ditut eta montatu ditut nolabait abestearekin enkajatzeko, baina hori, nuen abestirik ez ezer oraindik prest grabatu nituenean. Eta lehen ez ezkit, aski ederrak, ez? Ezakit behiratzen du irudiak eta, ez dakit argazkilaritza edo maite duzu, baina, hor nik uste dut nahiko plano ederrak eta direla, ongi hartuak nik ez nituzke, hola hartuko behintzat. Eta gero agertzen dire hor, hasieran gehiago etxe barneko planoak bezala eta gero gehiago kanpoko, eta gainera landa eremukoak, natura agertzen da nahikotxo, ez dakit Anboto inguruan egina dagoen? Asturias, bai, gainera hori, geratu ginen etxe batean ez zen rollo hostal edo moduko bateko irudiak eta gustatu zitzaidan bai altzariak eta estetika eta erran nuen grabatuko dut hemendik. Egia da, pizkat motze geratu nintzela eta gauza batzuk agian mantsoagoak jarri ditut eta errepikatu, ze esaten dut, falta zait material eta claro, enaiz Asturiara joango berriro, venga, grabatzera. Asturiaseko Anbotora grabatu zuen. Eta gero musikaren aldetik, ez dakit nola definituko zenuke, badu nolabaiteko base elektronikotik hurbiltzen den zerbait ere, edo berriz ere sartu dutanka? Ez dut ideiarik, ez dakit. Badu nasketa bat, bai, azkenean soinu asko dira ordenagailutik aterata. Orduan, azkenean orain teknologia berriekin eta, baina, ez dut oso elektronikoa ikusten rollo Merina Gris edo rollo hori ez da ere, baina, zerbait bazuen, ez tokezillo bat, jak. Bai. Horregin oberena da, zuzenen sartu YouTubeen, edo bere Instagramen eta bilatu kanta horiek, oberena da, guk ero jarko dugu gero, saio bukaeran. Bai galdetu nahi nizun, nolabait ere norberaren maindireak erakusteak, ez alduen beldurra sortzen edo, ez? Zeren, nolabait ere biluzten gara, ez? Erraten duzu nik sentitzen dut mina,
eta hori, ez dakit ez, kostatzen duen zerbait da, pentsatzen dut, zen azkenean, bai, bada beti pertsonaia, bezlaria, baina ere dago pertsona, eta ez dakit ez, familiko naitzinean, eta beti kostatzen den zerbait izaten da, ezta? Bai, baina eski nire kasuan behar dut kontatu. Oso pertsona komunikatiboa naiz, eta oso gaizki pasatzen dut gauzak gordetzen ditudanean, orduan ere, erakusteko zerbait da, eta ez dut uste nire inguruan norbait esan duela, ostras, hau sentitzen ari da, ze nikia komunikatu izan dut, denboraldi txar bat pasatu dut ere, eta ez dut izan arazorik kontatzeko edo esateko egun honetan, gaizki sentitzen ari naiz. Azkenean, zakit, nik hemendik osartu nahi dut, animatu nahi dut pertsonak ez, pixkat horri egitera osartzera, ze uste dut gero zurekin ere hobeto sentitzen zarela, eta ezakit, zure pertzepzioa ez, azkenean kanpora esaten badituzu gezurrak ez onginago, eta ez da egia, azkenean ze puntutaraino zara zintzua zure buruarekin, ez? Ez dakit ongi azaltzen ari naiz. Bai, baina, karo, aldi berean ere, beri ematen du, bertigo bastante, zeren sensazioa da galditzen zarela zaurgarriago, ez? Como, más vulnerable, nago expuestoago, ez? Eta beraz, hori pixket, como... Bai, baina uste dut, azkenean, hori erakustea, da benetan ausarta izatea, ez? Orduan, azkenean, nik erabakitzen baldin badut erakustera, zuk erabiltzen baldin baduzu hori nire aurka nola bait, ez, edo min egiteko. Ez dakit nire kasuan gutxienez, agian hasieran bai, egin aldizu mina, baina nik erakutsi dizut hau, zuk hartu nahi duzun moduan, ez dakit, nik ikusten dut kanpo. Kanporatzen duzunen, ez como, paz, ez dakit. Baina ulertzen dut, beldur hori eta... Baina iruditzen zait, hain gogorra, maskara hori jartzea egunero, nik ezin dut. Ezen kasutan eskertzen da, zen justu artistek nik uste horretarako balio dute, nolabait ere proiektatzen dugu, eta zuen ahotsetik nolabait ere aitzen dugu ere gurea, eta beraz, hor eskertzen da esfortzu hori, zure ere balio badizu, bikain, baina batzutan badakit dela zerbait, ematen duela beldur pixka bat, eta kasu honetan denen onerako. Bai, duela gutxi ikusi nuen bideo bat, esaten zutela, galdera bat oso garrantzitsua, musika egiten da entzulearentzat edo musika egiten duenarentzat. Eta batek erantzuten zion beti entzulearentzat. Baina lehenengo entzulea beti musika egiten duena da. Ordan, pum. Bai, ordan hori bai, partekatzen dut asko. Azkenean guretzat da, eta baina besteentzat ere. Maindireak abesti ederrau, entzun gai, hortxen YouTubeen, saia erraten moduan astelenetan aitzeko, eta nola ez, aste guztian zehar, ahots aski eder batekin nola ez, eta irudiak ere bai, politiak, ikusiko dugu, gainera ze ibilbide segitzen duen honek. Ez dakit gainera izanen dugun aukera zuri bakarkakoan leizeatik aparte entzuteko, edo hori aurrerago izanen den? Aurrerago ikusiko ez dakit zerbait bainatuko dudan, oraindik hor dago irekia. Sibon Gradi, gaur gurean, guzti hau kontatzen, Maindireak kanta, gero jarriko duguna. Mila esker handiz. Zuei. Hauitxen gaurko hemen magazinean genuena eskaintzeko, ez bazaizue gustatu lasai, bihar hobe egingo dugu, eta gustatu bazaizue, lasai, bihar berdin eginen dugu, eta bezarik gabe utziko zaituztegu, hain zuzen ere gaur hemen izan dugun Sibon Gradiren kantarekin, Maindireak. Maindiren artean amets
joan azaleko arra helduratan, noiz behinka galtzen naiz. Baina sortzen dituzten bidezidorretan, euski printzek bideratzen naute, berriro galtzeko. Barrunbetatik sentitzen duenak ez da inoiz hilko. Enbeste odol jariota gero, enbeste odol jariota gero, enbeste odol jariota gero, enbeste odol jariota gero, berriro galtzeko, berriro galtzeko, berriro galtzeko, berriro galtzeko, enbeste odol jariota gero. Minak esnatzen nau. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.